lehenik eta behin aipatu nahi dugula era oso positibo batean baloratzen dugula gaur Bilboko udalak udalbatzak hartutako erabakia eta onartutako mozioa Inma eta gainontzeko 12 euskal preso politikoen askatasuna eskatuz. Gure ustez hau da sakondu beharreko norabidea. Azken finean hiritarren bultzada eta sektoren ekarpenarekin batera instituzioen inplikazioa ezinbestekoa izango dira benetan giza eskubideak era nabarmenean urratzen dituen espetxe politikarekin amaitzeko. Soluzio garaia da eta espetxe politikaren aldaketa eta konponbidean eta bakera hurbiltzeko akordio soziala erdiesteko garaia da. Euskal preso politikoi aplikatzen zaizkien salbuespeneko neurriekin bukatzeko garaia da zentzu berdinean. Gaizo daudenak askatuz, biziarteko doktrina aplikatuta dautenak askatuz eta zabarkamaneketarekin amaituz. Hau da, hain zuzen, gobernuei hemen ere exigitzen dieguna. Eta hau baita, Euskal jendartaren gehiengoak eskatzen duena eta eskatzen diena hain zuzen ere. Salbuespen egoera hauekin lehenbailehen amaitu beharra dagoela diogu. Egoera eta politika hauek luzatzeak zuzenean espetxe politikak egindako biktimen kopurua handitzea ekarriko duelako bakarrik. Eta gobernuen blokeoaren aurrean herritarrei zerrenda bikotxa proposatzen diegu gaur herriratik. Alde batetik akordio zabal bat erdiaztea, akordio zabal bat hain zuzen ere salbuespen neurriekin amaitzeko eta preso eta zeniden eskubideak errespetatu daitezen. Eta bigarrenik, akordio hori kalean ikustaraztea. Gobernuei, giza eskubideen gaian eta konponbide eta irtenbide prozesuan presionatzeko eta bultzatzeko hain zuzen ere, inoiz baino beharrezkoagoa da kalean egotea. Horregaitik, bi deialdi luzatu nahi ditugu gaur ere. Alde batetik, bihar, azken ostiraleko deialdia luzatu nahi diogu euskal gizarteari, arratsaldetan, herri guztietan burutuko diren konzentrazioetan parte hartzeko, eta bigarrenik urtarrilak 12an burutuko dugun herri mobilizazio orokorrean parte hartzeko deialdia. Bost aste falta dira urtarrilen 12-ko eta deialdi bat egiten diogu euskal gizarteari bat egiteko eta lan egiteko urtarrilak 12-ko mobilizazio hori guztion artean egin dezagun eta arrakastatsua izan daitezen.